Iazki proiektu berri bat, beste proiektu bat. Jende asko baitago, ni luzera etorri nahi bai, baina lehenbiziko aldi horri beldur apur bat diona. Horregatik hasiko naiz beldurra gainditzeko tailerraketak idatzen. Bai, zeuk. Bai. Era pribatu baten. Bueno, pribatua. Egingo ditugu tailerrak hemendik oso metro gutxira dagoen beste areto batean, pixkanaka ohitzeko, bakizu platotik metro gutxira egon eta bar, eta landuko ditugu beldurroikoenak. Hau bakizu, aireportutan egiten da terapia. Egal egiteari beldurra badiozu, terapia txiki bat, gauza bera mi luzerekin. Badaukazu teknikarik? Asko. Eta izen ematea zabalik, bizon bidez, betiko moduan. Egin beraz, eta etorri, Jon eta Aimar! Zuek beldurri bat ere ez, ezta? Bueno, hasieran pixka bai guke. Bai? Ja, zesan ditzen da? Ja, zuek hirugarren saioa baduzuelako gurean, lehenbiziko hartan, zein ziren beldur nagusienak, horrela jendeak gainditu ditzan? Bat ridikulua ez ja. Ridikulua ez egiteari beldurra, edo egiteari beldurra? Egiteari beldurra. Ez zuze bat ere ridikuliarik egin, gehiago da oso fin aritu zarete, 3 saio gurean, 412 euro irabazi dituzu, eta pixkanaka, ametxei forma ematen ere hasi beharra daukagu, edo? Bueno. A ber. 412 eurorekin momentu zer egingo genuke? Maulea, momentik. Maulera, bale. Ez dugu muga hori gainditu? Asteburu pasa ja, Bai. Asteburu pasa. Eta mauletik mundura ja. Animo bikote eta zorte hon. Eskerrik asko. Bueno, lasartetik datoz, kuadrillakoak dira. Bigarren saio eurentzat, Jon eta Iker ze moduz? Ondo. Ondo? Hemen beldurren eta gozu horretan beldur barik, ez da? Goain bai. Nerbioko indi badaude, baina... Bueno, urduritasuna normala da ondo egin nahiat hori dana, ondo. Jon, zein tentzinorekin, gatoz gaur? Komuina ondo erabiltzeanekin. Oso nan! Iriste bagea, bintzat. Zain niri ere. Bueno, Iker, gogoz? Gogoz, a ber, zimuzetatzean da. Ongietorri bikote. Berri asko. Eta Iruñetik, Maialen eta Ainhoa bikote berria gurean, ongietorri? Mi esker. Kidetasun askotarikoak ikusi ditugu gurean, familiak kideak, kuadrillako lagunak etorri izan dira. Dantzatade bereko kideak zarete zuek? Ze ondo. Konta iguzu, ez estilotan aritzen zarete? Euskal dantzak. Euskal dantza, ados. Berezik horrela gustoko duzuen bat, aldaera asko baitira, tartean. Maialen, zu honena zertan zara? Ze euskal dantza mota? Honena? Bai. Ez da honena. Taldean gure dantzak, Iruñeko dantzak. Bale, ados, Iruñeko dantzak egite dituzue, eta mi luzen ze dantza egiteko asmoz etorri zarete. Iruñen kalitate handiko dantza taldiek, Tinot. Iruñan dena da kalitate gorenekoa. Bai. Ze estilotan hariko zarete gaur mi luzen dantza nahi, noa? Ba, ezakit. Suelto aldela, Hori da, suelto. Gure aldetik inolako trabarik ez, gozatzera, dirutxo apur bat irabazi eta ze amets zuek? Bueno. Beharrak asetu. Bale, ametsak baino lehen beharrak ere badira. Hori da, ez da bagezki ez da ere. Beharren ondoren gerokoak. Hori da. Ba, animo eta zorte hon, bikote. Esker. Etxeko guztiei, esan, hasi egingo gara lata prestatzeko, asteragoaz! Euskal musikariak zer egingo genuke guk eurek barik? Dantza gutxi, kantatu gutxiago. Hori da. Behar ditugu gure zorionerako eta behar ditugu besteak beste gure probak osatzeko. Aste parea, lanean jarriko zaituztegu, Jone Aimar, nordu maira? Badue, Aimar, bueno, Euskal musikariak atera dituzten diskoekin lotu beharko. Zorte hon guazten denpara. Aukera berriak. Dupla. Ez? Lautada. Gatibu. Kontuz. Zoramena. Gatibu. Hori bai. Aukera berriak. Delirium tremens. Kontuz, Atera. Delirium tremens. Hartu leko Aimar. Lastima. Bai, ze aukera berri bat planteatuz itzuli zen Delirium tremens taldea eta diskoa atera zuten, baina hor dago izenpean. Hori da diskoaren izena, lotura hori behar genuen. Atera diskoa Ze Amaiz taldeak aleratu zuen 2019an, lautada da Mizeren lan berriena, oso interesgarria, Zoramena eta Gatibu, ondo lotu dituzue. Folklore dupla aguraindarren lana, folklorearen, beste formula bat asmatuta, eta aukera berriak, singela ere ETS-ek izen horrekin berarekin atera baitzuen. Azkenean, lau akatsekin aukerarik bat ere ez. Ara. Punturi bat ere ez. Hasiera baino ez da? Hori da.
Baina, hasiera denez, Jon Iker ja abantailak aztemagara egiten taldien artean, asko Hobe. zubeto. Bueno, Jon eta Iker esan dugu, Jon korrikalari moduan ibiltzen dela, eta nahiko era, dinot, indartxu. Federatua, bai. Areto futbolien Iker zu? Bueno, bai. Bueno. Herriko taberna arteko txapelketan. Bai, oso ondo, zio zer da, hori be. Herriko, kontuz, taberna arteko txapelketan. Bai, hori zio zer da be, Vale, bai. baina jokatu, Hor, maila hortan ondo. baina futbol zelaian edo tabernan bertan? Bitan. Lehenengo zela jan da. Bietan. Galdera dalako, zuelako bi kirolarik, aber, saltxak untatzen dituzten. Bustitzekoak bazarete? Ogitan eta... Bueno. Bai. Bai, Jonek galarazita izango du seguruenik. Bai, ez da. autogalarazita. Auto bai, galarazita. jarraitzezu. Bueno, dietarik orain ez, saltxekin egingo dugu jolas, nordu maira. Tia. Venga, Iker, tira. Jan dezakeenak. Bai. Saltxak, alde batetik, saltxa ezberdinak izango ditugu alde batetik, eta, bueno, osagai nagusiak saltxa hauenak zeintzuk diren, lotu beharko. Zorte gongoa zen. Pestoa. Albaka. Oi, Boloniarra. Aragia. oso ondo. Romeskoa. Arbendola. Sriracha. Hiperpina. Tzatzizkia. Jogurta. Ze ondo? Bechamela. Esnea. Venga, oso ondo? Zoragarri, Jon, ogiri guzti ez, baina... Ezagutze ditugu denak? Ez. Ez? Bueno, bexamelak esnea daramala, bai. Hori bai. Irina eta gurinaz gain, esnea. Pestoa, albaka ezinbestekoa, kolore berde ere, berak ematen baitio. Tzatzizkia, esan du Ikerrek, euskarara pixka bat ekarrita. Greziako saltxau, oinarrian jogurra duena, boloniarra, ezinbestekoa, italian, aragia duena, romeskua, han bertan kataluniarrak kalsotak eta bustitza dituzte, salsa romeskuan arbendola dun saltxa, eta siratxa, zagit hau ezagutze duzuen, oso gomendagarria, adiktiboa, argibili, zuek bezala, adiktiboa, puntu guziak irabazita, 60 puntu bikote! Oso ondo. Erto, bakareak zergaitik adiktiboa? Apur bat jan, pixkan mina da, gehiago eskatzen dizu gorputzak, ezin da utzi. Tailandia, Txina eta Argia, etxietan eta? Beti. Jantazu? Eta etxean ere bai, eros daiteke, bai. Oso ondo. Bale. Maialen Ainhoa lanian hasiko gara, gure Iruñeko neskak dantzan jarriko ditugu gainera, esan dugu. Dantza taldeko kide direla. Beste dantza batzuk egite dituzue? Sabel dantza, mambo... Gau ez, akaso? Gau ez, akaso bai hori bai. Egitekotan gau ez. Hori da. Ondo, beste dantza mota batzukin egingo dugulako jolas, nordu maira? Ni. Ainhoa, hartu leku mesedez. Dantza mota kalde baten, eta Maialen herrialdeak. Lotu beharko ditugu. Guazen, denpera. Brasil. Kumbia. Ez. Tanzania. Adumoa. Bai. AEB. Kontria. Horixe. Colombia. Kumbia. Bikain. Italia. Tarantela. Brasil. Samba. Eta Egipto. Sabeldantza. Ondo. Osondo! Zoragarri. Bai, asera batean samba ez dugulako behar bezala kokatu, baina Brasilen noski. Bai. Samba da Bahia. Brasil. Zoragarria. Egin portuguesez. Samba de Bahia. Brasilen egon aldi luzeak samba ikastara egin dituen. Zidean ez erri txatxi. Erakutsi. Estatu batuetan, countrya, alright. Ranchoetan. Don't dream Bikaina, kanpera jantzita, oso ona. Egipton sabel dantza eta Rax Sharki da bere izen ofiziala, ekialdeko dantza esan nahi du honek. Kolombia da kumbia dantzatzen den herrialdea, bueno, Kolombiatik mundura noski. Tanzanian Adumua dantzatzen dute Masaiek eta Samburuek. Daukatzeko Italian tarantela. Taran. Oso ondo zuek ere dantza egiteko moduan, 60 puntu irabazita. Bikain, bueno, jarrai ezagun dantzan. Estilo bat, aipatzekotan, Aimar? Dantzako? Bai? Barrako estiloa. Barra, baina ez strip barra. Barra horizontala, vertikala baino. Hartu legua, mesedez.
ikusi du momentu batean striptease egiten bera barra batean. Akaso hori tokatuko da, kontzeptuen artean? Gauza Ikustagun. errokek. Puntuak pilatzen hasi barra daukagu bikote. Bai. Animo, denbora. Fletxa. Bai. Arkue. Bai, gezia. Bai. Gezia. Kaxa. Dadoa. Aimar, segi margotzen. Partxise. Ez. Segi margotzen edo aldatu, hori da, Aimar. Mintzioka. Itxasoa. Egaztie. Egazkine. Bai? Bai? Bale. Jone? Zer da hori? Lurra hartu. Baina non gabiltza? Zerue. Atmosfera. Ez. Zer da hori? Espazioa. Ez. Ai. Idatzi. Hartu leko, Aimar. Egazkinen egon gara, Jone. Turbulentzia. Turbulentzia. Bai, karo, bai. Bai. Ona dena den, esan baitugu, jarrai dezagun dantzan eta samba puntu bat ere bazuen. Aimar azafata lanak egiten, hei, kontuz turbulentziekin, pena, eta ontzigarbi gailua marrazteko zaila Bai. baitzen. Bai, tira. Bat, 20 puntu. Venga, zigara, puntuak bilatzen. Jon eta Iker, saltsa kontutan fin, salsa dantzatzen, Eskaz. gerria korrikarako soilik, ez da? Bai. Horra astintzen modu. Jarri eskero. Jon, hartu lekua, Bale, ba. eta ea, akaso munduko beste dantzaren bat ere tokatuko, mintzioka. Ea zorteri badugun. Jon, astindu gorputza, eta puntuak, denbora. Estikoa. Gola. Bai. Zauria. Zora, Bai. barri, hau. Ea, marrazten. Zer da hori, Iker? Mendia, mendikatea. Txabola. Oso ondo. Oso ondo, Tirolina, ez? Ez? Teleferikoa. Antzeko. Kabina. Ez? Segit. Auzkia, zerua, lainoa, Bai, hor gabiltza. laino tuta, Oskarbi, Bai, segi. Hortxe? Oso bero? Ez da Oskarbi, bota? Oskarbi, laino, ez dakit. Uzkizpiak, ez, lainoa, Oskarbi eztek. Ostartea, odei artea zen. Hartu lekua, Jon. Jon, oso ondo. Ostartea, kontzeptu bihurri xamarra, noski adierazteko. Gero, Jon, marrazten eta ondo, funikularrak gehiago tren itxura baitu. Baina oso ondo gonda. Bai, telesila moduko batzuk edo egin ditugu, baina trentxo bat behar genuen aldapagora, Egia. kaso, tira. Birekin, geratuko gara, 40 puntu. Eta, alako batean bai, bi dantzari treberekin topo egin dugu, Maialen, Ainoa, Inintzioka, Bueno, saiatuko gara. saiatuko zarete, nor saiatuko da konkretuki, Maialen, oso ondo, hartu lekua, eta ea, momentuz aurre hartuta, eta irabaz, zitezken puntu guztiak irabazi da, eutxi bide horri. Oparezkak? Ea, hortxe kontzeptu guztiak, demora. Atxiz, doministiku. Oso ondo. Igerilekua, zartagia, sua, Irakurri ondo, Maialen? Beste marrazki bat da hau, Ainoa. Oso ondo. kaiola, txori bat, Kaiola, oso ondo. Bai. giratu, kurba, biratu, zuloa, rotonda,
Bai. Bai, biribilgunea, rotonda. Ea, denbora daukagu. Hori bai. Katilloa, esnea. Oso, no. Bai, katilua, Zora zito. Ondo! Katilua baino, lapikoa edo zartagia marratu baituzu, asera batean, horregatik zuzen dugu. Eta bitxia maialen, biribilgunean, kontrako norantzkoan nola sartu zaren? Erresuma batuan asko bititakoa, edo? Bai, bai. Bai. Seguro, nik. Ingalaterrako rotunda Ez bazan. zen, yes. Laure, klaroi puntu, oso ondo! Very good. Ikaskotua! Eta aldeak nabarmenak markagailuetan, Jon Aimar puntuak beharko genituzke, nordue? Aimar, hartu lekue. Ia tita baten eta konzentrazioarekin puntu horiek guztiak biltzeko kapasagaren. Guazen, denpara. Futbolen, Baloia, jaurtiketa, gol, 11, taldea, metrotik, penalti, Bai, oso ondo. burmuinen, garuna, txiki-txiki, Bitz. kotxek, gurpila, zenbakik, matrikula, Oso ondo. paso. Dardara, ikara, gorputzen, otzikara, Oso ondo. txikitan, umea, Ondo! Ondo, Aimar. Zora garri, Neuronak ondo estututa, horixe baitzen Txiki-txiki. hitzetako bat. Txiki-txikia, eta bizkor esan dugu, txiki-txikia, baina neurona ez da sartu. Eta amaieran jaunartzea ere pentsakor geratu gara. Egindakoa zara, Aimar? ez? Ez? Zu, Jone? ni bai. Nola jantzita edo ze izaten zen? Soinekora txuri batekin. Zora garri, seguro. Bai. Oraintxe bezala. Izugarri. 60 puntu irabazita bikain! Nik ere nuen egin. Agin bai? Baina gero izaten zen marinel eta Bai. molde ezberdinetan. Guk bai badaukat bai, da trauma txiki bat nire soineko danak beti erentziak uksielako. Nire aizparen soinekugaz. Bueno, Baini- hain zarra ere zaizango baitu. Ez, baini barria nahi nuen. Ja. Da, ez. Tira. Holan traumatiz eta ez. gainditu Ekarriko dut, dizugu bat eta ingo Gainditu dugu. jaunartze berri bat hemen ikusten. Ez, tokiar. Bueno, itxaskotu ba, mutilek, Jon Iker, nordue. Ni? Jon, hartu lekue. Iker, alde politak, pare bat asmatzea lortuta, A ver. oso ondo egongo zinatekete. Guazten, denpera. Paso. Mobila, Mugikorra, bateria, itzali, entxufe, kargadoria, Oso ondo. kotxeak, abiadura, lau, autoa, lau, lau gurpil. Vale. paso. Paso. Italian, Pizza, Da bai? zapatilla, eskatu, soka, lokarria, desira, segi, Ondo! Oso ondo! Nahikoa egin duzu eta. Oso ondo, teknika modura, hortxe baitago hitzak aldatzea, edo tonua aldatzea. Autoak, lau. Lau! Gurpilak ikusi dituen arte, beldurra gati uste dut ikerregia erantzuna egin duela. Gurpilak, barkatu, lau zuzen erantzun da, lau nahi puntu! Broma gutxi hemen, Maialen Ainoa itxaskotua, nordu maira. Ainoa hartu leku mesedez. Bazauen arteko kimika hori erakutsi beharko duzu, Maialen, eta neskak jolaz dezagun guazen denpera. Fruta, Sagarra, potean, papilla, tostadan, patea, fruta, mermelada, Hori bai. Sanferminak, festa, hilabetea. Bitz. Patata, frijitoak, tortilla, arrautza, Oso ondo. dantza, musika, da, beste bat, da, paso. kirola, ui, Ui, ui. Torri! Bueno, Torri Ainoa.
Ia urduritasunarekin ontzat eman dugu, Kirola hori zen, baina ariketaren funtsa da Maialenek esatea. Zuk barik, eta mermela iritsi gara zenean, pate kontutan ere nastu bai gara. San Ferminak uztailean noski, baina kontzeptu bakarrean lortu behar genuen Maialen eta Ainoa. 2 sartu dira oso ondo, 40 puntu zuentzat! Markagailuak nola dauden ikusiko dugu, 80 puntu ditugu. Jon eta Aimarren markagailuan, 180, Jonek eta Ikerrek, Maialenek eta Ainoak 180. Aleginduko gara, noski? Bai. Jon Aimar, taula osatzen. Jon erantzuten lehenengoa, beste danok adi, ia reboterik edo badatorren. Badator lehenengo taula, denpora. Ahalegin bizian. Erio suarrean. Zakila, Nafarroa berean. Pikilia. Aidea. Bernajea. Ukaldia zaplasteko astiburun. Zafardakoa. Toki zelai, zabala, seguran. Madura. Broma, txantxa. Drolekeria. Eurizitina lanbroa mundakan. Landurra. Opa, Jonen. Esan eta egin! Ahale egin duko gara bat, eta nola ahale egin du gainera, bikotekideari aukerarik bat ere utzi gabe. Eta hala hobe, 1 puntu zuentzat! Ondo? Oso ondo. Jon Iker, puntuak bilduta asko zubeto. Hala ere ez zaudete gora txarrien. Guazen, Jon hasi, 2. tablarekin, denpora. Leia, borroka. Garaikarra. Ukabilka, erronkarin. Apondila. Leia, borroka. Garaikarra. Ukabilka, erronkarin. Puñutik aldika. Ziztada. Kitzika. Ezertan pentsatu, arratian. Asmoan egon. Zapaburua, lintzo bainen. Apondila. Gorde, oi hartzunen. Altxatu. Bada espada ere leitzan. Baleke, bale. Aupa, Iker. Bai. Eta Ikerrek ere hori esan du, Ez gaude egoera txarrean, baina baleke bale. Guztiak asmatuko ditugu eta hala hobe 1 puntu zuentzat! Maialen Ainoa bastauen esku. Maialen, guazten 3. taula dator. Denpora. Arroa, handi ustea. Burgoia. Konkorra, araitz betelun. Zanguna. Inozentea inozoa, goizuetan. Akelegaz. Arroa, handi ustea. Burgoia. Konkorra, araitz betelun. Zanguna. Zanguna. Inozentea inozoa, goizuetan. Amorratua. Ione. Arroa, handi ustea. Burgoia. Konkorra, araitz betelun. Zanguna. Inozentea inozoa, goizuetan. Odolkia. Guztiz, zaletua. Amorratua. Mozkortuta Bermeon. Oso ondo. Akelegaz. Tribuaren berbetan nola aldatzen diren kontuak, Non hasi eta nola bukatu 4 zuzen eman da 40 puntu bikote. Eta puntu horiek, ikusi duzue, erabaki dute guztia. 220 puntu bildu dituzte. Jonek eta Aimarrek, Jon eta Ikerren markagailuan 280, Maialenek eta Ainoak 180. Pena, lastima, lan guztiak oso ondo egin baitituzue, Maialen eta Ainoa. Zorte pixka bat falta izan zaigu, tribuaren berbetan. Edo jakin. Jakin duzu, baina fintzea falta. Dena den, pozik, Bai. esperientzia polita izan da. Dantzataldearen izenik eta ez dugu aipatu? Duguna, Iruñeko dantzariak. Duguna, Iruñeko dantzariak. Duguna taldeko kide gehiago, animatu nahi duzu, hortxe dagoazue kamara, eta... Aurre. Etor zaituzte, noski. Eta egin dantza gurekin batera, zoragarria izan baita, zuen biok Eskak, ezagutzea. eskerrik asko, etortzi Zondo bikote, mila esker! Aurrera egin aurretik idazki, zazpikitxo bat. Bide batez, gure erredaktorek topatutako zazpiki bat. Askotan aritzen bai dira gure erredaktoreak lanean bai, baina ustean zaie parketara jolasera eta joatea. Ez dakigu zehazki ze parketan, baina honako kartela topatu dute, eta ez da bromatarako kontua, txirrista honetan sartzen edo irteten denak arazoak izango baititu. Leku berean,
izen desberdina topatu dugu. Entrada tobogan jartzen duen lekuan, euskaraz txirrista irteera jarri dute, alegia. Batzuk sartzen diren lekuan, besteak atera egiten dira, redaktorei esango diogu, mesedez, arreta zibiltzeko, segi jolasean, eta bereziki txalo bero bat. Jokin, gure redaktoreari, berak topatu gaitu, Sofin, Jokin. Jokin esan, lan asko itzen dauz pelikulek egiten ditu, miluzerako, txartelak, gargantua, jazta, ez joateko gehiago. Hori da. Torteko lanera. Beste parke batzutarako. Zerotik hasiko gara, bigarren fasean segikatuta, Jon Aimar ondo. Orain bai ondo, Triboren berbak eta asmatuta. Jon Iker, zuek ondo, lasai egon zarete, baina ze postu bai Iker ez da? Lasai, asmatuta. A ber. Ondo, lanerako gogoz oraindik? Oso ondo. Definizioak irakurtzeko gogoz gu ere, berazea, zenbat puntu bilatzen ditugun, Jone, zer horrekin hasita? Biok prest? Guazen denbora. Guazemankeko umoregile Andoaindarraren izena? Angel. Angel. Anje Dualderen jaioterriaren izena berriz. Arrangoitze. Oso ondo. Haizeari dagokiona. Bai, haizearen bueltan da bilena. Bai, Paso. Ez, ezin da. Eolikoa, gutunaren estalkian itxasten den paper zatitxoa. Igilua. Ondo, gauzak kokaturik dauden edadura. Ez da eolikoa. Bota, edadura, lekua... Espazioa. Oso ondo, txartzat edo zigorgarritzat hartu. Txartzat hartu zerbait, alegia, dena delako hori. Gaitzetxi! Gaitzetxi, egitza, Bai, ikusita gero zargi ikusten den, Bai. Ondo, lau, zeo zer, berrogei puntu haupa. Venga. Jan eta Iker. Ja ba, aldela gehiago. Eurek lau. Zuek, Jon? Zazpi. Bai? Apustu egingo dugu? Ze, inezkio ze. Zer? Zer izara, ni desazio da? Ondo ze? No. Lasarte harrauek. Bat horren bizikoa, animo. Demora, norbaiti zerbait azaldu edo adierazi ongi baderitzo onar dezan. Aion, bai. Oskatu. Zerbait azaldu, adierazi, erak onartzeko, egite diozu zerbait. Bentzitu, saldu. Ez, proposatu, gehiago. Hori du presentzia eta itxura duenak. Hori da presentzia, hori da itxura, hori da planta, oso ondo. Beste erabatekoa. Beste erabatekoa. Bestelakoa. Oso ondo, bestelakoa. Piratek etengabe bilatzen dutena. Altxorra. Altxorra. Uraren igidura lasterra eta birakakoa. Putzu... Zurrumioa. Hori bai. Norbait bere aita bitxi edo ama bitxiarentzat dena. Zu, aita bitxiarentzat zara? Besotakoa. Bai, besotakoa. Animalia askoren bizkarrezurra amaitzen den luzakina. Isatxa. Ondo, 12 minututan ahal bezain beste korrika egitean dazan froga. Cooper. Cooper testa, bai, bikain! Zuma? Zazpi? Jo, bai, pena, ez du ezer jokatu. Hobeto, zazpi, 70 puntu! Bai. Baina, jo ez da konforme geratu, Amorrua, bai. Hobeto. Jakin ezkero, Bueno, definizioetan, zuek horra alkarri mokoka, eta bitu ni espana pintxeten, eroglifikoetan galtzu egin. Ah, begira. Nahi du? Nik margotuko ditu. Nizura mizan da bera egiten. Zerratik, ez? Nahi zunien, Zuek nahi duzue? Eroglifikoetan. Ondo. Zazpi asmatuta nahi zu, Jon. Espainiatako apur bat. Bueno, hieroglifikoekin zer gertatzen da, Jon Aimar, bai? Badakigu ja masterrean gaudela, Eroglifikoen masterrean. Bai. Ea, ba. Haupa bikote bedator lehenengo da, tempora. Gogoko dut. Bai? Literatura. Oso ondo. Goian literak, behien tortura. Egiteko tresna hori, eta tor kendute tura, literatura. Gustuko dugu? Azte aulkia hori, Baina ondoko etor, Ja, torros ondo dau. Bai, pelikulekue. aulkio horretan eserita tor ondoan. 2 minutu. Vale. 2 minutu. Nahikoa dira. Bai. Bigarren eroglifikoa. Torre gaitxik edo zer. Tempora. Postrerako zer nahi duzu? Gelatina. Gelatina zer gehiago?
Gelatina urdina? Bai. Hori bai. Gel hidroalkoholikorik gel, Tina Turner, Tina baina Turner. urdina. Gelatina urdina. Gorririk ez, urdina. Osando. Tina Turner zalea, Aimar? Ez, Bereziki. bereziki, baina... Bueno. Oain igual bai, Honena zein zen? Tina Turner, you're simply the best. Tina Turner, da, jainkosa bat. Zure fosforitu Ies egoratu egin bera. dit, urduri jarri naiz. Baina ondo, Erto, Ei. belarze gorritxu orain zuri, Hirugarren erolifikoa denpora. Antxonek, hanka sartu du. Estoy zenat. Ai, ama. Ai, ama, oso ondo! Amaia, Iruñeko abeslaria ispiluan alderantziz irakurri behar, Amaia, ai, ama. Oso ondo. Eta oso ondo hemen eroglio ere, fikziotik, asmatu dut, Antxonek hanka sartu, ez da, minuzen sekula ez da gertatu. Noiz. Bi zuzen asmatuta. Ez, barkatu, 3 ziren. Lagoita bat Jone eta Iker, erolifikoak, bai? Ega. Bai, ez da? Aurreko baino beto, espero. Ai, horretako dago horreku baino betzeko. Apustu zen bat? 3. 3 bai. Oso ondo. Ba, badator lehenengoa denpora. Zer markatzen du erlojuak? Puntua. Bada erantzunaren zati. Bikiak, bi bikiak. Bitan puntuan. Zer dira? Ordubiak puntuan. Ez, zer dira? Bikiak. Ez, Arrebak. ez, Aizpak. ez. Zer berezitasun, daukate? Biskiak. Ez? Amabiak puntuan. Bai! Wow! Amak ikusten genituen bi ama. Orduan, ama bi, ak puntuan. Puntuan zaudelako, oso ondo. Eta nola ospatu Jonek? Pentsioa, Ondo, otatzeko. ondo. Esmolita. Bigarren erolifikoa, denpora. Haiek bai. Memeloak. Karameloak. Ez, esan zu. Memeloak. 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 Bai. Bai? Meloi erdia. Melo. Memelo eta ak. Memeloak. Vale. Ondo. Ikuste dut pista bakarrik irakurrita zen. Aiek bai, memeloak. Bai, Zalantzari gabe. gutan pentsatzen osak. Bai, ezta? Ondo, Joniker. Hirugarren erolifikoa zuentzat, badator, denpora. Utziko dizkidazu Nini raizeak. raizeak bai. Nini ez. Neun. Ez? Bineun. Ez? Bini. Ez da ni? Guraizeak. Bai. Oh. Oso ondo. Gu, ra, jainkoa, i eta zeak. Gura izeak, oso ondo. Etzen arraza hau, Falta izan zaizu, Iker, ospakizun txiki bat. Habe, jon txokiteitu. Bai, Jon, ospatu Ikerren partez. Venga. Laro eta barbutu bai, anixe! Hau. Federatu baita ospakizunetarako ere. Zalantzari gabe. Ia esaldi bihurrietan federatzeko moduan zaudeten. A ber, Ja. Ba, dagoeneko tamaina hartuta ez da. Jone eta Aimar. Jone gehiago ni baino ustez, Bueno, ba... Jarrai, eman, ez dela. Hori. Eutxi ratxa horri, Jone. Badator lemizikoa. Demora. Historian, Ez? artearen historian, arkitektur... Ez? Artearen historian? lantzen, Asko lantzen da. Estil, Ez, asko lantzen. Eraikin honen. estiloa. Ez? arkitektura estiloa. Hori bai. Oso ondo. Ondo baita Aimar bera ere, Erak pasatzen dituzte, Bai. entzuten da hiltzeselako. Elkarlana. Oso ona. Ba, jarraitu elkarlanean. Bokalekin ere. Bator bigarrena. Demora. Eibarren. Pilotari. Bai. Eta... Pilotari eta... Pelotazale asko, Pilotazale asko, jasotzen dituen. horrelako Bai. bat dago. Bai. Hau pasuek. Zoragarri. Oso ondo. Oso ondo. Bitik bi. Eta irutik? Hiru. Zer? Zer? Eibar entzun dut? Oso ondo. Ez? Ya está, osatu zara? Osatu zara? Baugat txiste bat Eibarri buruz. Bota. Lauak asmatuz gero, Eibarri buruzko txistea. Venga, dale. Ados? Eta bestela ere bai, tasa. Hirugarrena denbora. Berri txarrak Bai, taldearen abesti ezagun baten. izenburuaren parte Zer da. den motivazioa da, Ione. Zer den, Aupa! Eta laugarrena.
Ja, lauti lau akaso. Eibartarrak urduri, zuek ere bai. Demora. Futbolean. Bai? Zuri-gorrien. Gorrien. Etxea. Den estadioari Estadioari? deitzen zaio horrela. Wow. Laurak, 120 puntu. Jon eta Aimar, arteren historian asko lantzen da eraikin honen arkitektura estiloa. Eibarren pilotari eta pilotazale asko jasotzen dituen horrelako bat dago, Berritxarrak taldearen abesti ezagun baten izenburuaren parte da, futbolean Zuri-gorrien etxea den estadioari deitzen zaio horrela, zer da? Katedrala. Katedrala, ikus dezagun. Oso ondo! Bikain! Komodina! Erto! Jora, Harri! Katedral batekin... Hori guztia? Eskaraztu. Uzero baietz, Dios! Katedral batekin. Ega, ba, laur, horrela, minik egin gabe. Bai. Ze pentsatzen du eibartar batek masturbatzeko? Ez dagoela Eibarren. Txalo bero bat, oso ondo. Ondo, Gero arrakastadako benetan. Ondo. Arrakastadako. Txalo bero bat eibartarrei, Hori ere beti, Jarruna txistea eta gero txalo bero bat. Jon Iker, ez daude bromatarako? Lehiak ideak, Zuek ere ez beraz? Ea zemat asmatza ditugun. Badator lemizikoa, demora. Handitu. Ez? Geroz eta... Gehiago. Handitu. Ez? Geroz eta gehiago. Ustuta. Ez? Kenduta. Handitu. Tarte emazte zerbait? Edo. Edo Ustuta. Ustuta. Handitu egiten da. Hori bai? Oso ondo. Bai. Zer gazte, Zorpegi, Joni, Bai? Ustuta kenduta zer? Zer dau? Zer? Bueno, segi ezagun pistak pilatzen, hobeto esan da, puntuak irabazteko. Badator bigarrena, demora. Bere. Eremu. Garbi. Gravitatearen. Gravitatean. Ez, gravitatorioan dagoen. Era. Ez da era. Aro. Ez da aro. Oro. Arnasten duen. Ez, oro. Irensten duen. Hori bai. Bai. Hori bai. Irentzita oso berba hona da. Jos, lasa, Jon. Zetia badakizu ez zer den, edo? Arraston bat, baina. Zer. Segi, puntua pilatzen, badator hirugarrena. Demora. Umetan, horrelakoak egiten. Umetan, Oikoa da. galtzetan horrelak. Ez, umetan nahikoa da, jolasean, galtzetan. Horrelakoak egitea. Oso ondo, hori bai. Bai. Eta lautik lauia ez, baina lautik hiruak aso bai, Lokalak, urren osaldia. Demora. Zerbaiten, aurretik azalean, edo gainaldean, gertatzen den, aur. Ez da A, irekidura, da, aurretik bat, edo, sakon, bai, sakonunea da. Hori bai, sakonunea bai. Oso ondo. Hiru. Ederto, 80 puntu. Jon Iker oso ondo. Geroz eta gehiago kenduta edo ustuta handitu egiten da, umetan ohikoa da jolasean galtzetan horrelakoak egitea, zerbaiten azalean edo gainaldean gertatzen den irekidura edo sakonunea da. Zer da? Zuloa, ikus dezagun. Oso ondo! Bikain! Komodina! Oso ondo, Ederto! Eta zulo gutxi, Batetik bestera, berdinketa daukagu sokatira interesgarria dator oso, Jonek eta Aimarrek 250 puntuta komodina, Jonek eta Ikerrek beste hainbeste. Ba, berdinketa. Zenbat emozio miluzen gaur, sokatira eragoaz. Bai, Jon Iker, etorri barri, berdinketa dago, baina zeuek hasiko zarete erantzuten. Beta horreko jantziko, etez? Antzi. Hemen hau disimbuloz egiten, baina... Eta aurreko saioko ikasgaia, komodina, txe dago, bi aldetan dago komodina, Asko jokoan, bestak beste zakua bete-beteta daukagulako, sorte hon bibikotei. Guazen, Jon Iker, denpora. Arabako zein uharteri esaten zaio untxien uhartea? Zuatza. Osondo. Jon Aimar, denpora. Hego Amerikako zein hiritan dago Maiatzeko plaza? Buenos Aires. Oso ondo. Jon Iker, denpora. Josemiteko zein horma igotzearekin amesten dute eskalatzaileek?
Paso. Kapitan, zein aurrezten baki dute Gipuzkoako telefono finkoek? 9 Oso ondo. Jon Aimar denpora, zein etxeko animaliaren esturrak topatu dituzte zestoako errailako bazuloan? Katue. Txakurrarenak, zein da pilotan eta herri kiroletan laguntzaile edo aholkulari lanetan aritzen dena? Botilleroa. Bai, Ikain, hemen ez dago zuen botillerorik, elkarren botillero lanetan aritzeko aukera badago. Jon Iker, zuen txanda, animo. Jon eta Iker denpora, zenbat minutu behar ditu argiak eguzkitik lurrera heltzeko? 3.000. 8 dira. Nola esaten zaio internet eta sare sozialetako idatzizko elkarrizketari? Paso. Txata, Espainiako zein erkidegotan dago Baztan Berria izeneko herria? Berrioxan. Madrilen, zein selekzioaren izenpean jokatu dute galesko jokalari gizonezkoek munduko txapelketa? Gales, bai. Arrapaladan aritu zarete, lehenbiziko erantzuna Gales izan da, horregatik ontzat eman da. Puntu batzuk, galdu ditugu aurretik hori bai. Jone Aimar, zuena dira, eutxi beraz. Guazten denpora, zenbat ezur ditugu gizakiok belarri bakoitzean? 20. 3. Zein herrialdeteko historia, kultura eta zibilizazioa aztertzen du sinologiak? Judutarrena. Txina, zein da trafiko handiena duen munduko hiria? Paso. Los Angeles, bukatu esaera hau, otsaila bero negua... Gero. Bale, Wow! Eta berriz ere, aserako puntura egin dute, iaia markagailuek. Jon Iker, 53 segundo aurretik, ez dut asmatu, zer dagoen erabiltzeko. Como ella. Ondo. guazen mutile denpora, zen musikari beratarrekin eskaintzen du Frankenstein agurgarria emanaldia Ana Galarragak? Komodina. Pekirekin batera dabil. Zoragarri. Jon Aimar aurrera goaz. Denpora, basamortuko landaretza guneek nola dute izena? Oasi. Bai. Jon eta Iker denpora, Europako zein herrialdetan dago Peloponeso penintxula? Grezian. Bai. Jon Aimar denpora, zein da munduan edatuen dagoen alfabeto mota? Latindarra. Oso ondo. Motilek denpora. 300 gora, zenbat txakur arraza zenbatzen ditu gaur egun Nazioarteko Federazio Sinologikoak? 353. Zein da Pirritx Porrotx eta Marimototxen artean betaurrekoak daramatzana? Marimototx. Oso ondo. Ondo, lasartearrak, hauek ere. Hori asmatin ber. Eta, Jone Aimar, 12 segundo besterik ez, sokatira bugatzeko, ez dago besterik esan berrik, ezta? Komodina. Ia ba, Bikote denpora, ze txirrindulari txapelketa bukatuko da Ibarren datorren apirilaren 8an? Komodina. Euskal Herriko itzulia izango da. Jon Iker, guazen denpora, zein da baratxuri zoparen oinarrizko osagaia baratxuriaz gain? Ura. Ogia, Afrikako zein hiritan dago Tahir Plaza? Rabat. Kairon. lastima! Baratxuri zopa saldatxu xamarra geratu baitaigu, ogi apur baten faltan eta puntuak ere alatxu, Jonek eta Aimarrek 286 puntu, Jon eta Ikerrentzat 204. Baina ze ondo! Zona, gaurkoa, Puntu asko jokoan be, bai. Bai. Esan nahi duazun debili zaretela, eta puntu asko egon dira. Txe, final atarian beti, bikote? Berriz. Zertan hobetu behar daukagu? Ja, Galdera jakitian. Jakitea, hori da kontua. Ba, jakin urrengoan. Bai. Animo, bikote! Aupa! Venga. Hau da ikuskizuna, Bona, ikuskizuna publikoari esker ere bai tartean. Bai. Egiazki, publiko hau baita euren institutoko publikorik onena, Bai. euren herrikoa, Bai. eta euren mundukoa. Munduko publikorik onena, Irungo Txingudi! Txingudi institutoko DBH lauko A, B, C... Bueno, zuen, oso, zoragarriak. Aupa zuen. Bai, txabarroa. Zobolita, sokatira hona ikusi dugu, Jon Aimar? Bai. Bizi-bizia. Bai. Aipatu diguzu, saioa seran horrela despistatu olte xamarre edo. Bai, pixka Bai, bai. pixka la torrika, Etorri zarete zeuen onera, eta puntu mordo bat irabazira gainera. 286, oiek euro bilakatuta. Dagoeneko, ari zarete kontuak eta egiten? Zazpiruna 8 euro. Irabazita, zamakala, eta zakua, Hau gora doa etengabe gaur jokoan, 16.000 eta 12 euro. Hori da. Beldurra puru bat, Bai. Esaten 6.000. 6.000, Kotxe zaliek, Ez, berezeki. Bat ere ez. fijatzen zarete? Holan modeloetan eta... Ez tare.
Bazara sale? Nire hau bat eta horrekin konforme egia Kotxe esan. politxea dako zuzu. Eskerrik asko. Bai? Altua, nik kabitzeko Handiz modukoa. ezalako. hori da. Ondo. Autozale danok. Benga, indarrak emon, Jon eta Aimarri. Zakuaren bilagoaz. Gaurko ere muak. 70ko hamarkadan. 80ko hamarkadan. 80ko hamarkadan. Klaseko bihurtzeko bidean diren, eta oraindik errepidean ditugun modelo hauek agertu ziren hamarkadarekin lotu beharko dituzue. Vale. Pentsatu, Bai. adostu, sorte on non, Vale. eta azalduko da lehen kotxe modeloa. Ford Fiesta izango da. Horre, 80 Ja, igual 80 Venga, pues 80 jarri, venga. 80ko hamarkadan. Volkswagen Golf. Oi, bai, 80 Oez. Ez que modelo pilo bat eta Modelo hauek agertu Vale. ziren hamarkada. Vale. Ez que modelo pilo bat eta eta. No sé, es que está aquí. 80 igual. Venga, 80ko hamarkadan. Lehen aldiz, Seat Ibiza, ze hamarkadan agertu zen. A ver, Ibiza 80 baino lehenago bai, Bai, ez da genik. Bueno, ez dakit, ni txikitan bagenuen, baina Zer claro. txikitan Ibiza zautu zen? Bai, Ez dakit, zakoran zen berri ez dela. Ez dakit. Ez dakit, 80 edo 70. Ez dakit. Igual 80, ez dakit. Seat Ibiza non jarriko dugu? 80. Neu zu jarrean, uste. Bai, Venga. bueno, 70ko hamarkadan. 70. Kia Rio. 80 izan. Bai, vale, ideiaz. Bai. 80ko hamarkadan. Renault Clio. Uf, Ez dakit, 80. a ver. Es que nik Clio zarzarrik ez zaimatzen, ez? 80 igual jarriko de, baina jarri 80. 80. Toyota Yaris. Hoi bai, izango nuke 80 igual. Bai, vale, A ver, ez dakit, Ez nik ez. Ez dakit. 80ko hamarkadan baita. Ford Focus. Nahi nahiko berkit. Nire bai. No denak ez di izango. Ez dira izango baino ez dakit. Hau izan azkeneko dago. Ez dakit. Ford Focus modeloa. Focus nahiko berri izango da, Jarri 80 igual. Jo, ere mehiko. 80ko hamarkadan. Zemuz? Ez que... Bueno, Horrelakoren bat izan da? Horrelakoren bat izan da? Golfa nik, bai. nik Ibiza, baina, bueno, Ibiza. Eta txikitan ere bai, bagenun, orduan, baina, karo, ez dakit orduan zarra zen kotxea, berria zen. Gurasoen kotxea, Karo. osabaren batena. Bai, Baina- orduan, ez dakit. Zuk ilaski? Bai? Focus bat izan dut, behitu. Aspaldi? Baina igual dio. Eta Forfi bat... Nik ere bai. Hor ibili gara. Kotxe altua izan aurretik fiesta bat. ere Oso bai. gustora ibiltzen nintzen ni Focus horretan. 80ko hamarkadakoa da? Oso ondo. Zoragarri Ford etxeak, Albintzen. joan den milurteko bukaeran merkaturatu zuenetik, munduko auto modelo salduenen artean dago. Ford Focusa, 89an merkaturatua. Jarri jaizki. Noiz ezagutu genuen Kia autoa. Eta batez be Kia Rio, 80ko hamarkadan? Bai, Renault Clioa eta Toyota Yaris. Wow! Kia Rio, egun errepidetan ikusten dena, laugarren belaunaldikoa da, lehenbizikoa 97an merkaturatu zuten. Clio modeloa, Renault etxeak 90an bertan kaleratu zuen, Renault Super 5 izenekoa ordezkatuz, eta Toyota Yaris 89koa da. Modelo honen 5 belaunaldi saldu ditu Toyotak gaur egun arte. Trukakia. Seat Ibiza, Volkswagen Golf eta Ford Fiesta. Ibiza. Geratzen zaizkigun 84. automodeloak. Ibiza nik uste ondo hor. Eta ze esatezu fiesta... Ez que ez dakit. Por fiesta igual zarrago izango da, Bai, igual bai. Bueno, baina... Erabiliko dugu, trukakia? A ver, Aldau bai ez ez esatezu. zein aldatu fiesta? Ez dakit nik aldatzeko tengo. Ni Ford Fiesta aldatuko nuke baita, ez Zanoa. dakitena. Erabiliko dugu? Edo Bai, 70 aldauko deu Ford Fiesta... No.
dakit, xan bat. Laro bai. Nik, Oirit amar nahi gozu. ez dakit, du daukat Nik forfiesta, a ber. Ostras, que forfiesta zarra badaude. Trukakia, bai edo ez, bai. Bai, erabiliko deu. Eta forfiesta aldatuko dugu. Bai. Erantzun bat, beharko genuke. Naizuna. Esan. Lau nego zautza, Jone, naizuna. Honea? Naizuna. Venga, honea. Vale, venga. Bai. Laroiko amarkada. Forfiesta, 80etik 80ko hamarkadara aldatuko dugu. Ze tentsio. Bai. Musukatu gara Antxon eta biok forfi baten, ez batera. Bakoitza bera hori da. Bakoitza berearekin. Momentuz! Aldatu egin dugu trukak erabilita for fiesta. 80ko hamarkadan agertu zen for fiesta lehenengo aldiz? 70 hamarrekoa! 70 hamarrekoa! For fiesta, Volkswagen Golfa be bai, eta Seat Ibiza ondo egin 80ko hamarkadan. Baina, jaman berok, haze bi mihi luze modelo, Mihi luze Ione eta mihi luze Aimar. Bikainak terreno guztietan, zazira una 8 euroren jabe. Eta aurrera segitzea besterik ez daukagu, animo, Eskerrik asko etxeko guztiei, ze gustora gauden. Ja, mea musikoan eurentzat. Agur!